Ezagutzen alduzue Asterix eta Obelix, bai noski, eta Panoramix, baita ere, eta Bastardix, nor da Bastardix? Bastardix Barañaingo musika talde bat da. Asterix eta Obelix galiar ospetsuei keinu bat egiteko taldekidek Bastardix izena jarri zioten euren musika taldeari. Bastardixen izenean Ander Nagore abeslaria etorriko da programara. Anderrek erakutsi du abesten badakiela. Kozinatzen ere badakiela erakutsi beharko du hau. Limoizko mustarta bat egingo dugu. Bilboko Beroa kafetegikoek ere beste tarta bat eskainiko digute. Zalantza desente izango zuten zer tarta egin erabakitzeko orduan. 50 tarta mota baino gehiago egiten baitituzte. Azkenean Bilbotar ukitua duen bat prestatzea erabaki dute, arroz tarta gurin kremarekin. Eguneko 3. gozoa Santutxuko Fit and Goxo gozotegiko laurak eskainiko digu. Mota askotako goxoak egiten ditu, osasungarriak, glutenik eta azukrerik gabekoak. Red Velvet izeneko donutza prestatuko digu gaur. Donutzak, tartak, musak, eta orain Panoramixen sasikumea Bastardix. Hau da hau Panorama. Kaixo lagunok, eguerdion, eta azteko eta behin, ongi etorri, jauna, zer moduz? Hemen, pues, kaltzera zehozer, ez? Ongi, ez da, ezin jobe, abila izukaldian? Bueno, zehozer egiten dut etxean, baina ez pentsa gauza handiegirik. Ez, moztu inaiz, oze? Hau, erredura bat egin nuen, laborategian. Vale. Ez da izan olioarekin, ez dela okerragoa izan gutzatek. Ados. Bueno, Bastardix itza, nundi zetorrek zehazki? Ba, berez, duela, hainbat urte, aukeratu behar genuen izen bat taldearen txat, eta gauza hauek beti ez zala, pues, kostatzen dira erabakitzea. Eta gaudenan pizka nekatuta bat, gu esaten guen asko, eres un bastardo, pizka bat horrela, pues, zen gure koña. Eta bat esan zuen, eta segatik du jartzen, pues, bastardo eta Asterix eta Obelix, pues, Bastardix, pues, el bastardo de la aldea gala. Vale. Eta horrela geratu. Hola geratuek eta hortik antzutorrek. Oso, ondo. Bueno, elkarrekin ingo jau, limoi mus, tarta bikaina, beste hainbat gauzakin, eta aldi berian, ondo pasa. Adi lagunak. Bueno, lagunak, eta Ander, garatuko ia nundik noa ibiliko gaituken, bale? Osagai asko azkau maeganean, baino errez ulertuko jau, ikusikoek. Hemen, bueno, hau izangoa, tartan oinarri ja. Kasu honetan, galleta batzuk hartu ditugu, eta gaina industrialak, baina, bueno, lasai. Ba, kasue, kebradagon batekin etxian iten bazue, sanuo eta hobeto. Baina hemen ingo duna, galleta Maria haue birrindu, gio, gurina jarriko zio urtuta, eta anix tanto botako zio. Eta gero ingo zio horreguak ebai birrindu, horre etzio botako ez gurinikan ez ezerre, porque ja nola bere koipia segateken, ja nahiko krematxua gelditzen dek. Eta ingo jaunaek, molden sartuko ditugu, hemen txekazu hontan, eta lortuko jaunaek bi kolore horiekin marmolantzeko bat itia, bale? Hori izangoek oinarria. Geo, nola, musa limoia nadan, ba nola ez limoia musa inbiar dugu. Eta ingo jaunaek, hauei zuku atea. Batei ebai, azalateako zio. Hori ingo jau lapiko baten jarri. Azukre pixka botako zio, pixkatez, ondo, gozatu ingo ju, bestela oso bixigarri gehatukoek. Eta horrea botako ju, hemen dazkau kolas de gelatina, o gelatina horriak deitzen dianak, eta hori ingoitu uretan bigundu, berotu deun nasketa hortan sartu, eta hortikan bol batea pasako jau, eta bolian jogurra sartuko zio, bale? Orduan jaukiko jau musa erdi prepatuta, baina musai aizia emateko, hemen txekau esne gaina eta azukria, arrotuko jau, eta bi nasketak nastuko ditugu, eta molden gainen jarriko du, bale? Hori izangoek gaurko tarta. Eta tarta hau, pixka gehiago aberazteko, ingo duna bai mango eta platanokin, jarabe antzeko, bueno, mermelada bat. Ingo jaunaek azukria gorritu, botako zio hau puxketetan, bi frutak, botako zio marakuja zukua, eta limoi pixkate bai. Eta hori gero tartan gainen
apaintzeko jarriko jau, eta baita iringo jau mugurdin mermelada antzeko bat, azukre eta limoi pixkatekin, pixka gehiago goxatzeko. Ados? Perfecto, oye. Bikain. Bueno, nik hasiko nau galletak eta birrintzen, hemen aparatoa zekat birrintzeko, eta orduan txandaka jugun nau aurrena txuria ingoiat, ez garbitzeko, zeatik beltza ingo banun, gio, dana garbitu biharko nun bestiteko, orduan aurrena hasiko gaitu txuriakin, bale? Eta ik lagunduko jak zuku ateatzen limoiei, bale? Lehen da bizi, limoi bat egingo jokenaek azala gendu, bale? Goatxe mango jare bai, plainer bat, dekela raiadore beresi bat, hemen zeskatela, zeskat bat potolagoa eta bestia finagoa, eta ingo jokenaek finakin, hemen jarriko jatontzitxo bat, eta hemen ingo jokenaek azala batei, hartu, eta hemen leku berdinan nola ibili, zeatikan txuriak amarga oitezio. Ordu ningo jaunak batin eta pixka giratu. Segi eta pixka giratu. Segi, bakarri nahi diaunak kanpoko azala. Ikustek hori jadana txuila ez iritsi, bale? Ordu nauken du jok, eta gero hasiko izuko egiten, bale? Bueno, eta bastarriz taldean, noiz sortu zan? Duela gutxo gora bera, 5 urte, hasi zen lehenengo aldiz elkartu ginenean. Hala ere, lehenengo diska atera arte, pasa izan ziren 3 urte. Hortaz berez, jende askorentza daramagu 2 urte, 3 urte aktiboki. Vale, baina bueno, garbi dao, lehenutik anzaztiare, porque gauzak argitaratzeko lehenu holan egin berdia, ezta? Hori da. Vale. Hasieran gainera egiten genuena zen pixka bat, Irlandako abestiak jo kontzertuetan ez genituen gura, abesti propioak, baizik eta oso tradizionalak diren abestiak. Eta hasieran jendeari horrekin konformatzen zen. Ze, ona. Eta adibidez, ze abesti muta, ze musika, basekiat folk jotzen dezuela, baina jendia jakiteko horren barruan etxekit bide desberdinak bai ongo dira, ez da? Gu hasieran, zehatu ginen pixka Tropic Murphys bezala egiten duena, hau da, folka eta igual punka nahaztu, baina denborarekin, hasi gara pixka bat, igual rockeroagoak egiten, eta hortaz, behar bada, pues, gure abestiak melodikoak dira, errezagoak entzuteko eta ere askotan divertigarriak tantzatzeko eta hori, pues, parranda hon bat egiteko. Eta gainiakakua horiek ez da ondo pasa, parrandain da guztua ibili, ez da? Eta gainera gaira hauetan nahikoz komplikatua denez, pues, beintza... Biarraziok, bai, biarrazekau, bai, egia zan. Bueno, eta hau, sortu zeate, zenbat zeate taldian? Gara 9. 9 zeate, Eta gainera... pasa izan dira taldetik 3 pertsona orain ez daudenak. Hortaz, hori, berez tropa handia. Aldaketak egon dia bertan, bai, ez da? Bai, azken finean, pues, nik uste dut talde guztietan bezala, askotan, behar bada, taldeak daukan horabide jakin bat, eta batek, ez du nahi, pues, kompromesu hori hartu, eta erabakitzen du, oie, pues, begira, hasieran ongi, baina igual orain nahiago dut nire bizitza egin. Guain arte, bikote lanetan bezala, ez da? Azken nian, bakotza nahi duen arte hemen, obligauta esatean bezala ez da baino hor, ez da? Hori da. Vale, eta guentxe behatzi zate orduan. Bai. Vale, ze instrumentu mota jotzen zuetan hon artian? Gauzkagu, base rockero bat izango litzatekela, 2 gitarra, bateria, eta abeslaria, ni. Vale. Jotzen ez dakien abesten du, dakizu, ez? Vale. Eta ondoren dauzkagu, hori, bibolina, daukagu ere banjoa, akordeoia eta flauta. Ze ona, nasketa eharra, ez da? Bai, da, ez da nire delako, baina dago nahiko ongi, gomentzen zaituzte... Entundan itxoak eta egia esan biziposa sartzei gorpuztian, bai, gauza eharra, Bai, eta nundikan ekarri zue tendentzio hori edanak, edo nola hasi zinaten historionekin? Vale, oso ondo, hau listo zekau, gero nasketan barra gotako du? Erdia kanpotik, ez teke zerretatzen, lase, igual txukuna zio mai gaina, osea, ez teke zerretatzen, vale. Eta bueno, hori da nahi inbertukena, erditi moztu, eta zuku ateatzen hasi, vale? Gutxi gorera 200 mililitro ateako dia, vale? Bueno, esaten nian bezala, nundikan sortu, nola sortu zen duten taldia? Hasieran, bueno, nire entorren beste talde batetik, eta... Hori, egin lagun talde bat, eta zori txarrez, pues, hori bertan bera geratu izan zen, azken finean, hori, pues, nien pizka bat maulak, ez ginen bat ere honak, eta izan genuen istiluren bat talde barnean, eta hortaz, bukatu zenez niri pena handia eman zidan, eta ni joan nintzen Irlandara, justo urte horretan, lan egitera, justo hemen, gainera, Euskadiko beka batzuk zirela eta hainbat ikasle bidaltzen zuten 15 urterekin bertara, Irlandara, eta niegonan monitore gisa, zaintzaile gisa. Jo, eta bertan egon nintzenean, hori, pues, bertako tabernetan, pub deituriko horietan, ikusten zenuen ze musika liraina egiten zuten, gainera, zuzenean. Osea, increíble.
Eta zegoen egunero, oza, tabernetan egunero. Eta hiri sartu zitzaizun, honek hau area eraman berdian nik, ezta? Bai. Vale. Horrela, egin genuena izan zen, hori, itzulintzen ona, itzegin pare bat lagunekin aurreko taldean egon zirenak, eta hoiei esker, hasi ginen bilatzen, behar genituen instrumentuak horrelako musika estilo bat jorratu alizateko. Vale. Eta aurrea, eta aurrenengo kantan nola atea zian, o nola hasiera hori nola izan zan? Hasieran beti horrelako proiektuek ez daukate, fundamentu handiegirik, jendeak esan dizu, bai, joko dugu hori, baina jendeak ez du uste hori aurrera aterako denik. Dira askotan, Mozkorren hitzak parranda batean. Baina egia da, hartu genuela fundamentuz, gainera esan genuen nahi dugu zerbait serioa egin. Lehenengo gauza, seriotasuna. Ez dira siniste. Bai. Gero ezagutzen gaituzu eta ez gara horrelakoak, baina proiektua berez, bai, serioa izatea nahi genuen. Eta egia esan, aurrera egin genuen, pizkanak hasi egin konposatzen, eta atera genuen gure lehenengo diska. Eta pozik gainera. Gauza da, justo, pandemia iritsi zela, eta genituen kontzertu gehiena, bertan bera geratu izan ziren. Oide, pena. Eta nola moldatu zeate, nola egunde zeate? Egia esan, gu pasa izan duguna da pasa izan duena, nik uste dut talde gehienek, Baina ez da esan egoera ona bat ere ez. Azken finean, zu pentsa, gure munduan, zu jotzen duzunean da, beretan, gustatuko duzulako jendearen aurrean ez, antzestea, beraiei, zuk sortu duzun musika momentuan ematea. Hori da, nire ustez, preziorik gabeko... Gaina, zuk ekartzen zenun histori jakin Irlandatik handa, esatezu, ni nola ingoet historia diska baten plazaratu ez, nire etena da jende aurrean jota, jendea gozatu arazi, ez da? Bai. Eta hortaz, klaro, de repente ikusten duzu ez daudela kontzerturik. Alduzun neurrian, egiten genuen bideokonferentzia gure artean, jarraitzeko, konposatzen eta behintzat zerbait egiteko. Baina, klaro, horrek animoak pizkanaka, hori, bera eramaten ditu. Eta, izan genuen denboraldi kaskarra, hori, pentsatu duz, genekin jarraitu aurrera, utzi, eman paroi bat, eta zorionez, nik uste dut, horretan, gure artean lagundu ginela, arazo hauei aurre egiteko, eta, lortu genuen, hori, bigarren diska bat kalderatzea. Ze ona. Pandemia herrian bigarren diska plazaratu ez orduan, ez da? Horrela da, bai. Ona. Eta hortaz, hori, izan daiteke konfinamentuaren diska bat, entzuten denaren tza. Inoiz, horretutziok esan da. Hemen ingotena, baitu, opin nahiko pixkat lehorratea zaita, gurin puxketa bat botako jote, laguntzeko pixkat, eta honi bota, eta nixat txantxo bat, txak, horrela, ikutu bat emateko. Eta lehendabiziko diskan izena nola guan, eta bigarrengo honena, nola dituk diskan izenak? Lehenengo diska, Herederos de Nadie, egiten zuen pizka bat aluzioa, nola gure garaetan oraindik frankismoaren aztarnak oraindik somatzen ditugun. Eta hortaz, azken finean, herederos horiek gara berez gu, ez? Gure hori, gure Aiton Amone jasandako egoera frankista horren, soinordekoak. Eta bigarren tituloa euskalduna dela Amestutako lurraldea. Da pizka da nahiko ironikoa. Bertan, lehenengo abestia diskarena hitz egiten du nola tortzen diren etorkin batzuk ez. Eta, klaro, beraiek hemen uste dute, arpituko dutela, bere salvazioa eta hemen dena ongi doala, baina egizten dira eta zer dauke, gizton hori, razista den herrialde batean, homofobikoa, ultra eskuinak... Daudela... Bertan daudela eta gainera onartuta dagoela. Eta, pizkat hori amestutako lurraldea, ez? Dirudi, oso ona izan daitekla, baina gero kontratzen zara, hemen ere daukagula mierda handia gure gizartean sartuta. Hala izaten. Eta orduan horre atea sinatenean zuen letretan gauza hau edanak ateatzeia, edo oso leunak ez dia zuen letrak orduan, ez da? Zehatzen gara netarik dago, Baude abesti batzuk, direla oso leunak, eta ere umei jartzeko modukoak. Eta gero daude abesti batzuk, pixka bat hori, igual, nobalitzen da kritika hori bortitzagoa dela, eta hortaz, igual, itzpotoloren bat erabiltzen dugu. Baina, gustatzen zaigu asko ironia. Orokorrean gustatzen zaigu hori asko jokatzea ironiarekin eta gauzak esatea hobeto. Ironiaz, zuzenean esate baino.
oso ondo. Gaina, azkenian hieldu itoia gauzak eta garrantzitsuek jendia hieltzia, ez da? Hori da, bai. Bueno, hemen ikusi zuen nola indeten marmol pixkat hau, botaetela alde batetik kolore batekua, bestitik bestekua, guan ingo jot paretetan pixka zanpatu horrela. Ez deu goraino joko, ni usten dut pare bat bihatzeko altura ematen badio, nahikoa izango gala. Eta guen nahi naiz pixkat forma ematen ja, Hau zanpatzen, iten deuna da, ondo zanpatu dena, nahiko pretu utzi, eta sartuko deu labian 10 minutu, pixkat gogortzeko dana, musa sartu baino lehenuo. Bueno, eta nik ja hau listo sekate, Ander, ize musabil? Oye, gauzatxo bat, ez duz izango goilaratxoren bat. Igual hau, zukua pizka bat esprintzeko mendik. Basekat. Hartu goilaratxo bat, eta ia zuko danak atea zu, limoi bat falta zaizu, ez da? Bai, falta zait bat, ez dakit nola ikusten duzu. Bai, 200 bat, nik kalkulatzen dut basotxo bat, bai, ni uste eta haure bain biharko deuna, baina zukua prest dakau, haure listo dakau raiadura, eta hemen dakaunare bai, gure tartan oinarria prest, esan bezala labian sartuko pixkat, gogortzeko, eta bitartean erreportaia batea goaz, beroa tabernara, ikusiko zuen Bilbon, ze pastel goxu egin duen. Goazen bertara. Kaixo Joseba, zer moduz, Susana naiz, hemen beroa kafetegian gaude. Erakutsiko dizut zer egiten dugun gure etxean. Zatoz barrura. Beroa kafetegia bikote eta biok ireki genuen orain dela 9 urte. Senarra, murtada, senegarra da, eta oso atsegina da eta kafe primeran egiten du. Giro atsegina eta berotxoa izan nahi genuen, eta horregatik jarri genuen beroa izena. Espazioa egurrezkoa da ikusten duzuenez, eta altxari guztiak geuk egin genituen. Gure berezitasuna, giroa familiarra, etxeko janaria eta gure tartak. Guztira, 40 tarta mota desberdin egiten ditugu. Adibidez, carrot cake, cheesecake 3 motatakoa, txokolatezko tartak, sajer, famatuena, mertxika tarta, limoizko eta laranjasko tarta, denetarik egiten dugu. Bueno, gure historia kontatu ondoren, goazen sukaldera errezeta egitera. Orain egingo dugu arroz tarta. Gurinasko kremarekin. Eta osagaiak hauek dira. Gurina, azukrea, esnea, zuringoa, gorringoa eta irina. Hasteko, gurina, azukrea eta gorringoak nahaztuko dugu oso ondo aparduna egoteko. Bueno, orain nahazketa aparduna ja badago eta botako dugu irina. Puntu honetan, botako dugu esnea. Errezeta hau sortu zen esperimentu batetik. Nik behin batean egin nuen tarta arroza, baina oso itxura txarra zeukan. Orduan nire senarra murtadak esan zion, krema bat botatzen baduzu gainean, eta saiatu ginen, eta primeran atera zuen. Rezeta bukatu ondoren, konturatu ginen Bilboko hiriari omenaldi bat zela, arroz pastela eta gurino pila nahazten. Oso ondo nahaztu dena, eta gero aparte, zuringoak elur punturaino egon behar dira. Zuringoak elur punturaino egin ditugu eta botako dugu. Astiro eman bueltak, gero moldera botatzeko. Labean egosi ondoren, atera dugu eta gaineko tapa kendu dugu. Eta orain botako diogu gurin krema. Gurin krema egiten da azukrea, zuringoak eta gurinarekin. Amaitu dugu, hemen duzue arroz tarta berezia. Beno, Joseba, hemen duzu gure arroz tarta gozoa, itxura ona dauka, Badakizu non gaude, beroa kafetegian Bilbon. Agur! Agur, Joseba!
Aupa, bikote, ai ama, egia san. Olako gauzetatik gauza bereziak ateatzen dira, eta kasu honetan pastel berezi hori atea da. Oso ondo, ze tarta txukuna eta hori da. Hore harraiten dio Bilboko hiriburu bai. Oso ona. Bueno, horrela jarraitu bikote, gu gurea jarraituko da. Hemen dakatia galleta usten detinda dakaula, bai, behitu kolore hartzen nahi zeiguta dana. Hemen, batzutan gertatzen bazaizu, pixkat eroriten dala, alko gendun orain ebai pixkat, altzatu, ez da nizer gertatuko. Baina, bueno, nik usten den nahiko ondo galditu diara paretak. Eta hau garrantzitsua izatea, baizak, musa botatzeko guen gaztatartain bihar badeu, beti komeni zaio ostutzia galletai. Zergatikan, oain dazka porok irikita, poruak irikita azka. Orduan atea bezain laster galleta bigunak egoten dira. Eta ostutzen dianean gogortu iten dira. Zer gertatzen da? Oain botako bainun zukua, musa egin daukiko denun da, beruan bota, galleta horiek musa hartuko zuten da, azkarro bigunduko zian. Baina gero itxita ganean poro botatzen bau, kurruskari denbora gehiotan hartatzeu, bale? Bueno, hori detaiatxo bat. Ikusi zuen marmolatua nola atera dan, hemen ematen du, ez da hain polita, baino, gero mosten deunian, ba ikusten da beltza, txurilla, kolore desberdinak, eta orduan ikutu berezia ematen dio. Bueno, lanean jarraitu bihar deu. Ni jungo naiz, musa iten, hemen dakau, handerrekin digun zukua, hemen txerraiadura, ingo eta berotzen jarri, gelatinak biguntzen, eta hasiko naiz musa prestatzen. Eta hik, Ander, lagundu jak, jarriko jaure bai hemen, martxan, pastelan gainetik botako deuna, eta inberdeu laukitxikitan, bai platanua, eta bai mangua, bale? Ire kontu. Vale, eta hau, nire kontu, dudaen babalin bakak mango nola zuritu o ezurra nola tea zer, hemen nitxe gortako. Bai? Principio... Sekula zuritu aldeko lakoik. Bat ezala, ez? Bai, baina gero ezur luze badaka, vale. Justu gaina hola ikuste zunean, ezurra daka zapalera hontan horrela. Orduan hola kendu bertzea pusketa bat, eta gero bestia. Baina bai, patata bezala zuritu, eta gero laukitxua gatea, bale? Vale. Bueno, hoi ire kontu, eta hone kontu esan diaten bezala. Bueno, eta horrek harriek, bastardiz disko berria. Ze kantu mota topatuko ditugu bertan? Antzeko tasuna daka aurreneko egin pentsatze baiet, baina ze nobeda sartu dituzue bertan. Nire uste, azkeneko diska hau da aurreko, baina pizka bat hori. Rockeroagoa pizka bat. Vale. Rock radikal basko garai horietako doinuak aurkitu daitezke bestetan. Baina hori, nire ustez, gehien bat, urrundu gara pizkatxo bat, aurrekoaren konparatuta, ba... folklorikoagoa zen edo tradizionalagoa zen Irlandar doinu horiekin. Ez izate zuen ikutua ematen ja orduan, ez da? Nik uste dut hori izaten dugula taldeok, ez duguna lortzen egitea nahi duguna. Ona. Bueno, eta kantu horien artean, zer daude badakit gai berriak jorratuko dituzuela, ze gai jorratu dituzuela besti horietan, da ze topatuko dugu? Ba, daukagu berez denetarik, oza, beti hori pizka bat, kritika pizka bat, egiteko asmoarekin, baina adibidez, daukagu un videoklip bat, eta genuela gainera, pandemian bertan genutenean, Innomine Domini. Eta pizka bat aipatzen da, hori, pues, inkizizioak egiten zituen barbaritate horiek, ba, nola, ez dakit, simplemente jendeari oroitaraztea, pues igual, mesetara dioten direna, joi, pues, dituzte gauza txarrak ere, Osa, benez dago santuri gure artean. Leku lanetan dago gauza honak eta txarrak, ez da? Hori da. Bai. Eta hortaz, hori, ba... Etxe egiten dugu, pues, adiz inkizizioari buruz beste batean. Gero daukagu, pues, beste batean, ere, barra egiten dugu, pues, antisistema klasiko honetaz, hau da... Beti dagoena pixka bat atentzioa deitzen eta antisistema no tiene nada. Osa, doala igual con su trango, sus zapatillas de Nike. Zer da normala bizitza hontan, azkenean, ez da? Errexena da bestiai kritikatzia, ez da? Horrela izaten da, gehienetan. Horregatik guk egiten dugu berdina. Ona. Ni beti, hau bai gertatzen zaedala, igual zuk egiten duzu abesti bat, zentsu batekin, baina gero entzuleak ematen du beste zentsu bat. Eta nire ustez, askotan asaltzen dituzuna bestiak, arriskutsua da. Polita delako ere, bakoitzak bere izan nahi ateratzea. Bai. Eta zu, lagundu baldin baiozu momenturen batean, edo ongi etorri baldin bazaio hori entzutea. Naiz eta beste izan nahi batekin, pues, nor gara gu horriuko egiteko hortaz. Ja, esatezu igual ez dezula garbia ederazten zer, osea, zu esan dezu mesea metaforekin hitzeitezut, baina jendiak beste bideo bat hartzeu, ez da? Bai, tal cual. Bai, polita da, baina esatezu, me katxila mar, ez naiz guztiz ondo iritsi edo... Bai.
Oi, gauzatxo bat, hau erditik moztuko dut kentzeko ezurra edo? Oso ondo, galdetu, eta beste pilatzen moztu, Doizak, ezurra sekak erdian dadek xapala, baino pixkat hemen, erditikan goraka junber gaituk. Pixka goraka, eta goraka jute gaituk, eta gero beraka. Beituzak, hemen ziok ezurra. Vale, eta beste aldian berdina, ni moztuko jane bai, vale? Olaitek, goraka, eta hemen beraka. Eta guen hau lauki txikitan ningo, vale? Eta hau normalian, janitek nekola. Bakak ere bai pixkata aprobetsatzia hemendikan, horrela, baitu, pusketa bat, eta beste pusketa bat. Eta hemen ja ezurrak eta hauek organiko gotako ditugu, eta hoi dana laukitanin, bale? Perfecto. Vale. Vale, oso ondo, hemen ikusi zuen, ere bai, zukua limoiana berotzia, baino bere puntxuan, ez du irekiten hasi bergeiegi, bestela bere puntxuak galdu iteitu. Ikusi zuen ja, kia botatzen nahi dela, botako deu, asalak, sustantzi gehiago emateko, eta hemen dazkaun, betu ja, bigundu zaizkigu gure gelatina horriak, ingo deu, sobrantia urak endu, eta betu hau erraz urtutzen dian, betu, sartzezu, eta ez dezu ateatzen, urtu iten da, epelan balin badao, betu, hola iten dezu, eta segituen urtu iten da. Orduan, lasai hemen emango eskiogola lau huelta, eta listo. Hori guain, jogurrakin astuko deu, eta gero esne gaina, eta azukrekin. Haure, listo. Agonea, utziko dugu pixkate peltzia, eta pixkate peltzen danean jogurrakin astuko jau, bale? Perfecto. Hori laukitxuak, hoi da. Hola, edo pixka txiki joiten behar igual haueto, Txikiagoak? Bai, igual hau pixkata hunditxuak igual. Vale. Baina, bueno, txikituko dizizut. erditik anin da listo, bale? Ezetan. Hola erdia geratuko. Eta ni jungo naiz, esne gaina jartzen. Vale, eta bueno, eta besti hori danak, zenek idazte izkika bestiak? Ba, diska honet, bueno, aurreko diskan egiten ditugun guztion artean, baina zen un puto kaos. Osea, zu pentsa. Ezin iritsi helmugara, ez da? Ba, pentsa, bederatzi pertsona, egiteko abesti bat, bakoitzak bere ideiak. Gainera, hori da askotan igual, jendeak azten duena, baina taldean, bederatzi pertsonek ez dute berdin pentsatzen. Osea, bakoitzak ditu gure iritziak, gure ideiak. Hola, xe. Eta hortaz hori, izan zen un puto kaos. Eta esan genuen, bale, bigarren diskarako, igual berena da, batek egitea letrak, eta maomeno gero pasatzen ditu bestengati, eta Eta gero zuzendu, o bizan birmoldatu, ez da? Hori da, baina behintzat batek egitea, eta hortaz, azkenengo diska honetan, 12 abestitik, nik idatzi ditut bederatzi, eta ibolinistak, Joanesek gero joko duela gurekin, berak idatzi ditu 3. Osa, esan nuan, nik idatziko izkati, punto. Ba, gauza da, egira, ez dakit, bueno, nabitu da, ziurrenik, nire euskera ez delako oso ona, azken finean, naparra garenez ez dugu asko erabiltzen euskera. Bertan gure lagun gehienek erderaz hitz egiten dute eta ez daukagu ohitura handiegirik. Baina Joanesek dauka nahiko errestasuna euskararekiko eta hortaz, berak lagundu duenan erreta egiten, eske, adiez, berak transmititu itxakenik, transmititzen ez dakizkidan gauzak. Bueno, beste erabatea igual, erresago jende ulertzeko, baina seguro ire ondo moldatzea, izi? Nire ulertzea gauza basikoak, bai, baina... No, eta azkenian hori, horrela erabaki genuen eta horrela atera izan dira. Horrek ere ni ustez ekartzen du gauza bat dela abestiak pertsonalagoak izan daitezkela. Hau da, nik adiez parata abesti idatzi ditut nirekiko hurbilak diren pertsonentzat eta gertatu izan diren gertakizun zoritxarrez zoritxarrekoak edo ez hain txukuna. Hortaz, azkenean nik uste dut ere irsterako orduan zuk lehen esan duzun bezala, erresagoa dela modu honetan egitea. Bale, eta hori abestian aldetikan, eta adibidez musika sartzeko garaian abestiei horre bai badago baten bat doinuera mateuna eta bestean agatzetik guten diana, edo nola egiten dezue? Ba, egia esan, egiten duguna da, normalan nik eramaten dizkiet abestiaren prototipo bat, eta gero beraiek horri kolorea ematen diote. Nik, begira, hartuko bazen urain nire migukorra, ikusiko zenuen daudela, igual, 1000 grabaketa, ni bakarrik... 1000? Bai. Ni bakarrik txistu egiten, gitarra jotzen. Osea, muy triste. Osea, ez dudalako ongi txistu egiten, baina, bueno, gutxi gora bera, ideia egiteko balio zai, Eta hortan izan dira, bueno, mira, buratu zait horrelako abesti bat. Nik eramaten diet, hori, langintza hori, eta gero eraiek
interpretatzen dute oso ongi. Nire buruan zeuden intentzioak. Ona. Eta horrela funtsatzen dugu, nahiko ongi egia esan. Bale, orain beste instrumento eukita, etxekia eta aurrena gitarra sartzeken, aurrena basua, biolinaeken azkena, onolaek histori hori, nola sartzen ditu bestian zeak? Gira, gehien bat folklorikoek, direla hori, bolina, flauta, akordeoia eta banjoa, uste dute amairerako haien hau da. Bera egiten dute hasiera melodia berdina guztiontzat, eta gero ja daukagunean oso zehaztuta, zer den egitura, abestien egitura, ja azten dira banatzen, bera, zu joko duzu hau, nik egin dugut hemendik, una octava por encima, nik una quinta, kese. Egiten dizute quintas eta octavas, pero tampoco gutxai, galdetzen dez, ni badaki osagaiak noiz bota berdia, baina musika arluan ez naiz oso abila. Bueno, oso ondo, hor ondo guabideratutaka gana, Nik hemen behitu, hemen dakat nazketa limoia, gelatinak azukrena, eta hemen esnegaina azukrekin, eta gustari zaigu esnegaina ezotia oso arrotuta, bale? Hola, semimontau esateana, bale? Irlandez batiteko bezala, bale? Eta hemen ningo deuna da guain. Botako deu pixkat, erdila hola, naztu, eta gero gainuntzekoa, bi golpetan sartuko dio, Eta gero, mus hau, ikusiko zuen hemen igual dago, pastel horrentzako gehitxo, baino ez da ezer gertatzen. Gehitxo iten bazue, badaude aukerak, aurre atatzeko, ikusiko zu, guantxera ikusiko zu. Nik botako eta honea jadana, botako et molden barruan, eta soberan da honakin, edalontzi batian ebai, hau adibidez, hartzen badeu, hau da, mus limoi bat, orduan, semen ez dakat edalontzikan, kasualitatea. Baina adibidez, hau, soberan dakauna, jartzen deu pitxarra txikitan, eta gero mugurdin zukua bota bakarrikan, daia mus bada limoiana, ehundokua. Bueno, hemen ningo deuna da, barroa bota, bueno, eta hola, hemen guain, lasai botako jo, hemen musain diaula, suabe, vale, ikusi zuen pixka likido batea dago, baina gero gelatinak bere lana ingoik ostutzeakoan, eta danak bere puntxuan galdituko. Esan bezala, ingo deuna da, tapatu arte, gaieta. Bueno, guk gurian jarraituko deu, eta gaina behitu, gonbidatuak etorri dira bere lagunekin, bueno, taldekidekin, ezta? Bale, gauzatxo da esango izuet. Nik gungo naiz, pixka eta aurreatzen, fruituak eta zutean jartzen, eta bitartian zuek, haupa Aritz, haupa Joanes, ongi etorri, eta irrikitan gitxaude, zuen abesti madentzuteko zentzungo jau. Azkenengo kanta bakardadean. Bakardadean, bikain. A ber, hemen nik zukalde nengo nau, baina entzuten nengo nau, Bale? Zugarrak daude lehiotatek erteten, antzez lan ederra doainik gaude ikusten, kehak hormak beltzez ditu margotzen, egon lasai gurera ez heltzen, barrotik oiuak omen dira aditzen, beste batzuek laguntza dute maten, hauzo lagunen biziari da txigotzen, segiko dut filma grabatzen. Etxeko atarira heltzean arazoa, larrialdi deiaren txanda. Nore gongo da, zure alboa, ta ez bere zilborrera. Begira, antolak gaitezen batera, bereko jutxak gara. Bakardalean, bezerez garela, jabetu zara. Goizan berriak ditu entzuten, urduritasuna nire baitan dazten, sare duen abiztenak daude ipatzen, nireak dira zoritxarrez, laster hasiko dira etxear eizten, gurea zela ez nuen oroitzen, zein izango da lehenak altak ordaintzen, bukatu alduzu izorratzez, etxeko atarira heltzean arazoa, larrialdi deiaren txanda. Nore gongo da, zure alboan, da ez berez
ez garela jabetu zara. Antola gaitezen batera, bereko jutsak gara. Bakardadean, ez garela jabetu zara. Antola gaitezen batera, bereko jutsak gara. Bakardadean, ez garela jabetu zara. Ona, Irukote, zorionak, goi, girua garri zuena hemen. Oio ipurdiatan agarri zaitek. Eta horiek, ni bakarrik nago antolatzen, laguntza berdiat beti, Ona, earki izartezue, barroaino bihar dana. Bueno, Irukote, eta hiruron artean olako triskantza montatzen bazue, danok zaudetenian eharra izan behar digonek, ez da? Imaginatu. Eharra gua. Beratxi pertsona hartzen atok gainera, eta gainera hori, mugitzen garela eta egiten dugula espektakulo gustatzen zaigu pila bat, pues, hori, imaginatu. Zuek goxeatu itezue holtza gainean, ez da? Olako legutan, ez da? Gehiegi. Imaginatu zaten dizugula, zetz. Ekauen, ba orduan beste zozein. Egin notatzea, eta gaina jen bizitza honetan, gustoko da nahitanean ikustezu grinak initen dia gauzak eta hola teatzen dia. Nabaritzen da, nik uste. Nabaritzea. Bueno, hemen pare bat gauza inberitu. Baitu, ni hemen idetena da, leheno karamelo jarriat martxan, botaziot frutuak zuk birrindututzunak, bueno, birrindu, laukitan indezuna, bai platano eta bai mango, eta gero botaet nekan zukuare bai prestatuta marakuyana, bale? Eta ikusi zeitxura hartu du honek hemen 6-8 minutuan, hori bai karamelo ja urreatuta zeolako, Eta hau dakau ja, listo, gure tartan gainan juteko. Eta hemen, betu mugurdiak, nogela gehatu zaizkigun, bakarrikan limoia eta azukreak hau, eta hau ingoiak irakatzi, bale? Zu jarri horrela, jun botatzen, eta inbiar deuna da bertatik pasa, bale? Bigarren erredura, ez? Esa hierre, mesedez, esa hierre. Bale, eta gero, goiara bat emango jat, nabaek, baitu, ni lagunduko jat, nahi baek, baitu, ni botako jit, eta ik jun pasatzen beste aldea, bale? Eta ik goiarakin lagundu, eta pasatu beste aldea. Eta ik esan dekik ere erredura hori dakakenak, laboraterian errea izelako zeiz. Bai. Laborateri baten iten lana, o... Berez, ez, naiz irakaslea. Bale. Ikusi ze irakasle hona. Ikastolan danetik inbiar da horren, ez da? Berez naiz fizika eta klinikakoa, eta antolatu genuen ikasleentzat gabonetan escape room bat, orain gainera COVID-arekin ezin dira elkartu eta egin kontaktuzko ekintzak. Hori sortu guen escape room bat, eta zeukaten hainbat erreaktibo eta dena ongi joan zen, baina justo garbitzerako unean, bertako txorrotak daude pixka bat, zaharrak, eta oso gogor jotzen dute. Por tanto, justo garbitzerakoan, jo zuen, sodio hidroxido disoluzioan, eta honek, hori, bizitzaidan eskuan eta arropan. Niretako hitz potoluak dira esan dituzunak, ez dakit zerrekin ibilizean, baina, badakit zoze kimikua. Imaginatu, breaking bat, imaginatu. Vale, ona. Bueno, zuek ikusi altzen duten noiz bai zukaldatzen, Ander? Bai,
Zukaldatzen aldu sozidadian da lagun artean da zuentzako. Askotan esan du zukaldatzen duela, baina. Askotan esan du, bale. Eta baina jute zatenian baskaiak eta egitea eta zuen arten txokuan eta bai prestatuko dituzue baskarik, ez da? Gu normalan nahiago dugu norbaitik sukalatzea guretzako. Hori normala izate. Hortaz, normalan hori, galtzen gara, agardotegitan edo hori jatetxetan, ospatzeko, eta lasai eoteko, eta ez eoteko inor estresauta hor zukaldian, ez da? Hori da. Bueno, bointza, pastelako zueiten ikasi gaur, ez da? Hau prestatu barko dut gero txan, Limoizko, eta ikusi zuen marmolatua nola gelditzean hemen kolore desberdinekin, Hau jarriko dugu hemen txe, bale? Guain botako jaunadek, behituzak ze simple, Indeun karamelo eta mangokin, gainetik botako dio horrela xe, eta amaitzeko, behitu, bale, karrinik, botako tela lau garbitzea, honea, bale, eta hemen, goiara pepita kendu, bestela zugindezun landan alperrik izango, pepita kendu, horrela xein, eta hemen txedakau, gaurko, platertxua. Bueno, beste gabe, horre ere jarri jozue izena, nahi zuena, Amezutako platera, Oida. Bueno, lagunak, bihar arte hemen izango naiz, eta zuei jarraitu arrakazta. No izango aurrengo kontzertuan, non topatuko dizu? Egingo dugu, urtarrian 28an, zentralen. Zentralen, Bai, han Iruña. Hola, earratin glaua bertan, ez da? Bai, ea ikusten garen, handik. Bueno, animatu lagunak, nire aldeten horrean han izango naizta. Ondo pasa? Agur. Esker.